Athletic zalei, pues esaten diedana da aukera asko izango dituztela aurrentzean. Hauteskunde dekretua gaur bertan argitaratu du estatuko aldizkari ofizialak, hilabete terdi udala hauteskundetarako, eta zu hirugarrenez alkatetza lortzeko leia horretan. Irakaskuntza bokazioz hainbeste maite duen irakasle bat zerk bultzatzen du politikagintzako lehen lerroan hainbeste denboran egotera? Bueno, ba, egun hauetan hainbeste hitz potolotan zuak entzuten direla, nik egia esan behar dut, mugitzen nauena da, kasu honetan, abertzaletasuna, zerbitzua, besterik ez. Esan izan dut, behin baino gehiagotan gainera, irakaslea naizela, irakasle sentitzen naiz, orain dela lau urte eskatu nuen nik neuk irakaskuntzara itzuli, nahi nuela bai ala bai, eta disfrutatu dut asko, lau urte hauetan, mundu guztiari esan diot, bigarren aldiz irakasle gaztea izateko edo sentitzeko behintzat aukera izan dudala, eta hori da luxu bat. Baina, baita ere egia da, oso Iruña maite dudala pilo bat, nire iria da, nire, zakit ez, nire bihotzean beti dudan iria, eta beraz, pentsatzen dut oraindik aportatu dezakedala, eta horregatik hemen nago. Ikasleekin Madrilera egin berri duzun ikasbidaia hori geratuko zaizu azken oroimen gozo bezala. Hori konpromisua zen, beraiei hori esanien kursu hasieran, abenduan utzi nituen jada klaseak inkorporatzeko aurre kanpainara, baina konpromiso hori hartu genuen, elkartuko ginela berriro Madridera joateko, Tantxe, Velázquez, Tagoia eta hori guztiak ikusteko, eta bete dugun noski. Iruñeako udaletxerako hautagaiak errepasatuta, denak izen berria dira, zurea salbu, hori zure hautagaitzarentzat mesede da, edo haize berria nahi du erantzarentzat aukera bada eta zuretzako kalte? Begira, horrek adierazten duena eta izen guztiak begiratu beharko genituzke, zera da, EH Bildun ez dagoela esaten den bezala parekaidistarik. Galdetu didate amaik aldiz eta beti erantzun izan dut gauza bera. Nire ambizio bakarra politikan Iruñeko udalean dago. Eta nien naiz beste inora joango. Gertatzen dena, gertatzen dela. En naiz kongresura joango, Nafar gobernura, parlamentura, eta baremen badirudi batzu, ba hori ez, Iruñeko udaletik edo udaletxetik pasa nahi dutela, hitz potoloak besterik ez esan, eta gero, ba bueno, ba emaitzak ez badira onak, pues itzuli beste toki batzuetara. Ez da nire kasua. Inkesten arabera, orain lau urteko emaitzen antzekoak edo hobeak lortzeko aukera izango luke EH Bilduk aurten, EITB Fokusen arabera 7 zinegotzi eta lehen indar litzateken UPN-ren gandik 3 zinegotzira, Gizakerrek Notizias taldearen zate egindako inkestaren arabera berriz 8 EH Bilduk, bat gehiago, alegia, eta UPN-ren gandik bakarrera. Zuk ze aukera ikusten duzu hauteskunde hauetan alkatetza lortzeko? Bueno, pues ez dut esango beti esaten dena, inkestak direla ez dakiz zertu eta beste, baina nik zera positiboan geratzen naiz. Hau da, inkestek ematen dituzte joera handiak. Hori da, benetan altura hauetan inkestek esaten dutena, joerak. Eta inkesta guztiek esaten dute argi eta garbi gauza bat, ez? EH Bildu erabakiorra izango dela, instituzio guztietan gainera. Horretaz aparte, nik ere esan aldizut, inkestek esaten duten begiratu gabe, hauteskunde bakoitzean gure emaitzako betu ditugula. 2015an, Iruñan adibidez, ni aritzen naizen eremuan, 14.000 bozkatera genituen, eta orain dela lau urte, hau da lau urte beranduago, 26.000 bozka, iaia 160 igo genuen. Eta behin honetan ere, hobetuko ditugu emaitza horiek, eta ziur gaude, 30.000 bozkatik oso gertu egongo garela. Eta horrek, bai ala bai, suposatzen du EH Bildu, erabakigarria izango dela instituzio guztietan. Berriz ere gakoa, alkatetza lortzeko ordea, PSN-erengan egon daiteke. Orain lau urte, hauteskunde gau hartan, Maite Ezporrein agurra zironura askorentzat oso iraingarria zen tonuan kantuan entzun genuen, eta Maia alkate egiteko laguntza eman zuen. Orain, Elma Saizek egoera berdinaren aurrean beste era batera jokatuko lukeela uste duzu?
Bueno, nik esan behar duan lehenengo gauza da, Maite Esporriñek momentu horretan hori esan zuen, berak aitortu zuen etzela oso ongi egon egoera horretan, hala esan zuen berak. Eta gero egia da, lau urte hauetan normaltasunez lan egin izan dugula, atera ditugula oposizio aurrerakoiaren aldetik, atera ditugula aurkeztu ditugun proposamenen 185 eta beraz ez dugu alde horretatik legealdia galdu inolaz ere. Eta hori da jarraitu behar dugun lana, elkarrekin lan egiteko joera da hori, batez ere hori baldin bada maiatzaren 28an herriak hiritarrek ematen diguten erradiografia. Hori da importantea eta momentu horretan hitz eingo dugu itzein beharreko guztiaz bat ere beldurri gabe. Baina nik orain, nien naiz inor aholkuak emateko bestei, baina nik orain esango nukena ahalko banu horixe izango litzateke. Urduri ez jartzeko, orain dikazko falta da, herritarrek eman behar digute erradiografia, eta erradiografia horretan esaten baldin bada EH Bildu ezinbestekoa dela, gu arduratuko gara ezinbestekoak izateaz, noskin. Horrekin, ezinbesteko izate horrekin, lotzen dituzu nolabait Nafarroako gobernuan Txibitek izan ditzaken premiak eta udalean EH Bilduk izan ditzakenak. Iruditzen zaizu bi erakundeen gobernagarritasunerako akordioak lotuta egon daitezkela edo egongo direla? Gobernagarritasuna, bai ala bai, egin behar da herriak, hiritarrek ematen diguten erradiografiaren arabera eta erradiografia hori ikusita. Gu ziur gaude erradiografia horretan berriro EH Bildu orain arte bezala erabakigarria izango dela. Eta momentu hori iristen denean, orduan hitz egingo dugu eta hitz egingo dugu argi eta garbi. Claro, momentu honetan zer esan dezakegu? Pues lehenengo eta behin zuhurrak izan behar dugula, ezin ditugula, ez ditzagun orain esan, hemendik bi hilabetera esateaz damutuko garen hitzak. Nik uste dut hau dela momentua esateko, ba hori ez, badagoela posibilitatea gobernu alternatibo bat izateko, eta alternatiba horretan bai alabai EH Bildu egon behar du. Are gehiago, Iruña bezalako toki batetan, nun argi dago, gu garela aukera bakarra. Gu garela eskuinari planteatu altzaiola aukera bakarra. Eta hori da, bai ala bai, seguro, eta horrela adierazten dute inkestek, hori da, seguro, gertatuko dena. Aurten Maria Txibitek aldatu egin ditu datak, erakunden osaketari dagozkionak, parlamentua eta bertako maila osatuko dira, udaletxeak osatu bezperan, alegia, ekainaren 16an parlamentua, 17an udalak. Erabaki horren atzean, uste duzu, negoziazioetan eragiteko nahien bat badagoela? Pues nik benetan, zintzoki uste dut ezetz. Hau da, nik ez dut ikusten, atzo Maria Txibitek esan zuen horretan, ez dakit efektu kolpe bat edo horrelako zerbait entzundugun moduan. Azken finean, data aurreratze horretan sartzen den gauza bakarra da mahaiaren, parlamentuko mahaiaren osaketa edo konstituzioa. Baina horrek egiten duena da bakarrik prozesu bat ireki, eta prozesu hori amaituko da bi hilabete beranduago. Beraz, gauzak ez dira aldatzen, eta azken finean, ba hori ez, prozesu luze horretan negoziak eta hor bai hitz egin beharko dugula, hor bai benetan importante izango da bakoitzaren posizioa, ja behin ikusten dugunean zein den errealitatea. Eta noski, bi hilabete horietan, lehen esan dizudan bezala, hiritarrek esaten badute EH Bildu ezinbestekoa dela, ezinbestekoak izango gara. Horretaz gu arduratuko gara. Ikusiko dugu, azkenean PSN-ek zen orabidetan edo ze erabakimen hartzen duen Iruñeko alkatetzari dagokionez, zure aurreko agintaldian ezkerreko alderdiekin, aldaketaren baitan zeuden ezkerreko hainbat alderdirekin, tartean Arantzadi plataformarekin izan zen izan ziren goraberak. Orain espazio hori zurekin zerrendaren baitan aurkeztuko da, hor harremana nola daude? Bare, babes hori alkate izateko behar baduzu segurutzat eman daiteke? Bueno, dena dago hitz egiteko, noski baietz, orain de aurreko legealdian gertatuko den gauza gehiena oso harro gaude, pentsatzen dut denborak gero eta dizdira gehiago eman izan diola legealdi aldaketaren aldeko legealdi horri, eta egia da baita ere hor asko ikasi genuela.
Ez, segurazki guztiek aldatu beharko genituzke gauzak aurreko legealdian eta honetan importanteena da ikastea. Nik beti esan dut asko ikasi nuela alkatetzan egonik eta are gehiago ikasi dut orain oposizioan egonik. Eta beraz, horretaz hitz egiteko ere iritsiko da momentua, nik ez dut inolako zalantzarik sektore horretan ere badagoela naia hori aldaketa bultzatzeko naia, eta bai ala bai bide honetan elkartu beharko dugu. Beti esan izan dugu sektore hori ere importantea dela aldaketarako, eta beraz hitz egiteko kondenatua gaude. Iruñeko alkate izan nahi duzu beraz, berriz zer egiteko lehentasunez? Zure lehentasunen artean zer daukazu jarrita? Bueno, kontatuko bagenu edo imaginatzen badugu legealdi hau aldaketaren aldeko prozesuan parentesi bat izan dela, nik esango nuke berreskuratu beharko genukela orain dela 4 urte hasi genuen bidea. Zertan, bueno, pues adibidez gizarte politiketan, legealdi honetan ez da deus, baina literalki deus egin etxe bizitza sozialaren alde. Hori guretzat izango litzateke noski lehentasuna. Bermatu behar dugu gazteentzako etxe bizitza soziala okerren pasatzen ari direnentzako, eta baita ere, en fin, kontzeptu iaia berri bat, ez? Baina badakizu, toki guztietan bezala Iruña auzotan banatua dagoela, eta guk nahi duguna da nolabaiteko arraigoa bermatu. Ez, batez ere gazteek nahi dute beraien auzoan bizi, eta hori ere saiatu behar dugu bermatzen. Beraz, politika sozialak noski baietz, horren ondoren noski aipatu beharko genuke memoria historikoa, orain dela 4 urteko legealdian oso garbi geratu zen Iruña lidergoan jarri zela Mola, Sanjurjo eta barren aferarekin, baina bueno, berdintasunean ere ez esango dizut, La Manada, Zori Gaiztoko La Manadaren kasuan, nola Iruña estatu mailan, eta nik esango nuke estatu mailan baino gehiago ere lidergoan aurreran jarri zela. Nik uste dut bide horiek bai ala bai berreskuratu behar ditugula, horiek dira guretzat lehentasunak. Etxe bizitzaren aipatu duzu, udalak onartu berri du 625 etxe bizitza eraikitzeko plan bat, etzaizu egokia iruditu, zergatik? Bueno, sensazioa dut Navarra Suma dela ondoratzen ari den itsasuntzia, eta hor hasi dela ja alde batetik, ba hori, ez, salbese quien pueda, baina baita ere nire atzetik dilubioa, hau da, berdin zait nire atzetik zer gertatzen den. Enrique Maia, Enrique Maia alkateak utzi behar du alkatetza, utzi behar du iria, eta badirudi bere atzetik deus ez geratzea nahi duela. Eta hori da Navarra Suma eta UPN orokorrean egiten ari dena. Ikusten dut, ja, badakitela, ez dutela kontserbatuko alkatetza, eta orduan hipotekatu nahi dute ahalik eta gehien atzetik etorriko direnen jarduera. Claro, orduan, aipatzen duzun kasu horretan, egiten ari dena da, komprometitu, udalak, Iruñeko udalak duen etxe bizitza soziala bultzatzeko posibilitate guztiak, baina gainera esku pribatuetan jartzeko. Baina hori da adibidez Labriteko Zaldainaren kasuan, eta beste hainbat kasutan egiten ari den gauza bera, hau da, konprometitu nahi dute, utzi nahi dute Iruña, baina benetan arrasatu esaten den bezala, atzetik etorriko direnen lana ostopatzeko. Espainiako gobernuak alokairuaren prezioa legez mugatzeko azkenean neurririk hartuko duen ala ez oraindik ikuskizun dago, Espainiako gobernuaren baitako kiden artean ez dirudi jarrera bateraturi dagoenik, baina egingo balu zu horren aldeko zinateke? Hombre, nik uste dut argi dagoela ezin da zaiola batez ere gazteriari, baina orokorrean okarren pasatzen ari direnen futuroa hipotekatu, inoiz baino gehiago orain esan da, horrelako zerekin. Argi dago gauza batzuetan merkatuak ez duela funtzionatzen, eta horretan bai ala bai mugak jarri behar direla. Noski baiet. Iruñeko ekonomian, Nafarroakoan bezala, Volkswagenen pixua handia da, eta gaurko albistea da, epe ertaineko bideragarritasunak sortzen duela kezka, bateriak egiteko inbertsiorik ez duelako multinazionalak aurreikusi, eta horrek 600 lanpostu aidean utz ditzakelako 2027-tik aurrera. Iruditzen zaizu erakundearen batetik, tartean Iruñeko udaletik, lor daitekelako promisorik Volkswagenek orain arteko lankargari eutsi diezaion?
Bueno, hori segurazki gobernuari dagokio Iruñeko alkategaiari baino, baina edozein kasutan ere, nik uste dut historiak behin eta berriro erakusten diguna da, ba hori, ez, askotan multinazionalek ba sartzeko momentuan jasotzen dituztela sekulako privilegioak eta laguntzak eta diru laguntzak ere bai. Eta gero horrek suposatu beharko luke baita ere lurraldearekiko konpromisoa. Nik hori espero dut, orain momentuz gehiago dira zalantzak, hori ez, ziurtzat eman ditugun ze aspektuak baino, baina nik uste dut hori importante dela. Hemen konpromisoak benetan harrapatzen gaituzte guztiak eta ez bakarrik batzuk. Mugikortasunari dagokionez, emisio baxuko eremuak izendatzeko lanetan hasia da Iruñeko udala, Europa mailatik datorren agindu bat da, zehaztasunik ordea oraindik ez dago gehiegi. EH Bilduk argi du, non jarriko lituzken hiri barruan mugak autoentzat? Bueno, argi dagoena da momentu honetan badagoela identifikatua sektore bat, alde zaharra, hain zuzen ere, eta hori da pasaden legealdian, ez dut esango EH Bildu, baizik eta aldaketaren aldeko udal gobernuak egindako lanari esker, guk amabilizazioari esker lortu genuen oinarria jarri genuen hori egina ahal izateko, eta garaia hartan, noski orain gobernatzen daudenek, aktiba y por pasiva, kritikatu zuten hori, baina orain oso ongi etorri zaie ba hori, ez, eremu hori finkatzeko. Pentsatzen dute egin behar dela, identifikatua dagoela, eta noski hori da pasaden legealdian egintzen lanari esker. Eta beste eremuren batean, iruditzen zaizu, muga gehiago jarri beharko litzaiekela ibilgailu, eh? Hombre, nik uste dut hori dela futuroa, ez? Gero eta gehiago ikusten ari gara zein den oroar lurraren bilakaera. Erraz ahazten zaigu adibidez, orain berriro uda hurbiltzen ari dela pasaden udaren sufrimendua. Nik uste dut aldaketa klimatikoa nolabaiteko mamua izatetik errealitate bat izatera pasadela eta horretan noski behar da konpromisoa. Gure irian guk amesten duguna noski eta pesatzen dut hiri gehienetan edo guztietan bezala lehentasuna eman behar zaio oinezkoari, bigarren maila batetan txirrindulari eta hortik aurrera garraio publikoa. San Ferminetarako laugarren maila esan dugu dela gaurkoa, aurtengo egitaragua iluntasunez prestatzea egotzi diozue maila alkateari, alkatetxara iritsiz gero, ekainaren 17a litzateke aurten, zerra aldatzeko apenas legoke tarterik, edo aurtengo San Ferminei ere beste ikutu bat emango zeniokete? Bueno, orain dela 8 urte egoera berean aurkitu ginen, eta bueno, gure ikutua eman genion. Hemen, bizkate, batez ere Iruñan bizi ez direnek ideia bate hartzeko, San Ferminak hori ez, fenomeno mundiala delako azken finean, hemen existitzen da San Ferminetako mahaia deitzen dena. San Ferminetako mahaian daude 60 piku eragile sozialak. Peñak, ez dakit ez, Misericordia etxea, en fin, sektore guztietatik. Hori edozein agintari batentzat, kasunetan edozein alkate batentzat, luxu bat izan beharko litzateke. Ez, horretan baduzu, ba hori, ez, ba sektore guztien iritzia, eta baita ere, ba hori, ez, iniziatibak jasotzeko bidea eta gauzak testatzeko, eta bar. Horrela egin genuen guk, Enrique Maiak berriz, egin izan duena izan da, ez konbokatu, mahai hori, gainetik pasa, eta gero, klaro, ze gertatzen da, erabaki bat hartzen duten bakoitzean kasartzen dutela, ez? Eta orduan, ba bueno, nik ze espero dute aurrera begira, bueno, saiatuko direla beti bezala, toki guztietan, edo aspektu guztietan bezala, hipotekatzen etorriko direnen lana, baina guk bidea aurkituko dugu gauzak aldatzeko, adibidez, orain dela 8 urte, berdintasunaren aldeko hainbat neurri hartu genituen. Gaztelu plazako tabernak esate baterako, eta hango kontzertuak, horiek aldatuko zerituzkete, ez duzu hori egok ikusten? Horretan ere kokatzeko jakin behar dugu aldez aurretik pentsatu gehienek badakitela, baina edozein kasutan ere ongi dago esatea, Iruñeko egongela da. Iruñeak duen bihotza Gaztelu plaza da. Eta hor tradizionalki
egon da lasaitasun eremu bat, bueno, lasaitasuna Sanfermietan lasaitasun hitzaz hitzein baiteke. Baina beti egon dira, ba bueno, ba bertako dantzak eta txistulariak eta berbenak eta horrelako zerak, ez? Ez du zentzurik, ez du inolaz ere zentzurik, ez dakit, Gaztelu Plaza botelloi erraldoia bilakatzea. Horrek ez du zentzurik. Hori da, orain dela lau urte gertatu zena, 10 barra eraman zituztenean horra, arazoa, zarataren arazoa, eta zikinkeria, eta Iruñaren egon gelara eramatea. Horrek ez du zentzurik. Eta orduan noski guk hori kenduko genuke bai ala bai. Txupinen hork bota, herritarren bozkatzea planteatzen duzue? Noski baietz, sistema hori ezarri genuen guk, arrotasunez esan dezaket ez nuelanik erabili dudan edo nuen eskubidea txupinazoa jaurtitzeko, pentsatzen dut alkateak, baino asko zere gehiago merezi duen jendea badagoela, eta gainera hori aukeratzeko modurik oberena dudari gabe da jendeari galdetzea. Ezta, hori egin genuen guk, gure lau urteko legealdi horretan, eta horixe egingo genuke berriro. Nik benetan ez dakit ze parametro, iaia psikologikoak esango nuke, dauden esateko jendeak erabakitzea baino hobedan nik erabakitzea. Ez dut ulertzen, baina hor zerbait badago. Alkatetza lortu ezean, Joseba Asironek oposizioen udalean bertan egingo ditu, ondorengo lau urteak? Bueno, orain dela lau urte horrela egin nuen, galdu genuen alkatetza, eta nabardura batekin, eskatu nuen klaseak eman nahi nituela, oinak lurrean izaten jarraitzeko importantea dela uste dudalako, eta printzipioz nire konpromisua udalarekin da euneko eunekoa. Baina, beti dago baina bat, ni ziur naiz Iruñan lehen indarra izango garela. Eta orduan begira hor bukatuko dira zera burua uste guztiak. Izango gara lehen indarra eta beraz alkatetza modu automatikoan lortuko dugu. Problemari gabe. Joseba Asiron, EH Bilduren Iruñeko alkatetzarako hautagaia. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik. Eskarrik asko zuei eta hau posasuna. Urrengora arte. Agur. 9 jo berri dira.